Hau da Bilbo, zan zuen gizonak. Kapela zuria zeraman gizonak. Eta hau da Bilbo, zan zuen. Hau da pinturaren museoa, zan zenuten. Petetz, esan nuen, ez dakit. Enekien, ta zer, enaiz lotxatzen. Zergati burgesa egonen da museo honetan izenez, laudorioz. Alako konteak eman zuen pintura hau, pilotuaren eta marineruaren izenak hilobi baten gainean ez daudenean. Zer da hori, seinalatu zenuten leiotik? Deustuko eskola, jesuitena. Zangoa, egurrezko etxeaiek. Hilitoak esan nuen lotxaturik. Urrutian entzuten zen trumoia, grekoa, goia. Gabriela Arestik ez duzu pentsatzen, ba, hemen klasen arteko berdintasuna edo nahi duela. Hemen, argi ikusten da, hemen. Zergaitik burgesa egonen da museo honetan izenez, laudorioz, pilotuaren eta marinoaren izenak hilobi baten gainean ez daudenean. Hor ikusten da, ba, garrantzi berdinean behar diola, ba, pilotuari edo marinelari eta burgesiari. Claro, o sea, kritikatzen du burgesa bakarrik emateagatik pintura bat hor badagoela, konte honek eman du pintura eta gero pilotuetara marinela gerran egon direla eta gero ez dira inon agertzen. Herriaren alde edo egiten eta bakarrik dirua edo burgesak ateratzen direla. Diruarena hemen azkenean. Bai. Gainera hemen ikusten da, nolazten den hemen, hau da Bilbo, Gabriela Esti Bilbokoa dela eta ez dakit, beti Bilbon bizi izan dena eta Bilboren jarratzailea. Jo, bai, osea, ikusten da nola, da, osea, kapela zuia dena, osea, sarra. Bai. Egin nahi du ba Bilbo oso polita dela, eta erakusten dio pintura museoa, eta Deustoko eskola, eta gero bestea ez du hori jakin nahi du, segeti hori den hor rigitoak, eta... esaten du hor sarra dela, baina aldi berean, ba, ondo dagoela, ba, denetari daukala, ba, dies, museoa, unibertsitatea. Eta gero besteak ez dio, osea, horri ez dio kasurik egiten. Bai, bakarrik nahi duena. Gero beste gauza bat, osea, irakurtzen duzu eta horrela bate bezaren etzetik irakurtzen baduzu ez da ikusten poesia dela, osea, dirudi poesia, prosa. Poesia libre edo ez dakit, ba. Bai, hori esan duzuna, ez dirudi ba, poesia bat bestea bezala. Ez dauka. Ez berdina da, beste ekin konparatzen badugu, baina bestela. Niri gehiago gustatzen zaizkit horrela, niri poesia, bueno, baina prosa...